Kaixo, kaixo, gaurko klasean zenbaki erromatarrak ikusiko ditugu. Prest al zaude? Goazen! Erromatarren antzinako zenbakikuntza sistemak letrak erabiltzen zituen zenbakiak adierazteko. Ikusten duzuen bezala, letra bakoitzak bere balioa du. Erabilerarako arauak. Lehenengo araua. I, X, C eta M letrak hiru bider jarraian idatz daitezke. Bigarren araua. Letra bat balio handiagoko beste baten eskuinera jarriz gero, bigarren horri gehitzen zaio. Hirugarren araua. I, X eta C letrak balio handiagoko beste letra baten ezkerrera jarriz gero, bigarren horri kentzen zaio. Laugarren araua. Letra baten edo gehiagoren gainean marra bat jarriz gero, horien balioa bider mila egiten da. Ariketa hauek lagatzen dizkizuet. Animatu eta egin. Eta nahi baduzue komentarioetan emaitzak jarri. Eta gogoratu, bideoa gustatu bazaizu ez ahaztu harpidetzea eta like ematea. Aio!